Muga egitasmoa sortzen da 2020an, COVID-aren garaian, eta hastapena beti hemen du. Bizkaia eta Arabak Burgosko lurrekin muga duten tokian, eta badoa gero Euskal Herrian zehar ur muga den mendizerratik. Ur muga honetan, euria egiten du alde batera Ebro bailarara eta Mediterraneara euri hori joaten da, eta gure ezkerretara Kantauri itsasora, eta mendizerratik joaten gara ibiltzen, iritsi arte Pirineotan, Aragoi, Akitania, Xuberoa eta Nafarroak muga egiten duten tokiraino, ez? Eta hemen gaude berriz, hemen gauden laugarren urteaz, beste 2 urteetan egin baitugu urtanta eta urtanta da gauza txikitxoago bat, aste beteko irauten duena. Horreneko etapa amaitu dugu hemen iriz zoragarri honetan, eta egia esan, espero eta segurazko merezi ez dugun jarrera eta harrera eman digu herriak, mendizaleak, musikari, txistulari, dantzari eta herriko ordezkariek, ez. Hasiera halako izan da, txapela braba etorri zaigu hasieran kantatzera, ongi etorri ematera, eta zerbait esateko laburrak unkitu gaitu, lehendabiziko egunetik jada, araialde honetan, olako jendarteak, olako berotasuna izatea gurekin. Bihargoaz Urduñako bortutik hartu bera, eta ostean izango da lehendabiziko kontzertu handia edo, zean, Barandion Garrastatxuko ermitan, eta ilusio handiz prestatu dugu, eta eskenia dizuegu bailarako jendarte osoari, zuen gozamenerako, pentsatzen dugulako, merezi duzutela, eta gure aletxoa jarriko dugu eskertzeko zuen estimo handi hau. Kontrolatzen duna, da deskontrolatu.